zer egingo dugu? Bueno, lehenengo eta behin nahiari paso eman, bera dagoelako orain, zerbait dakar, eta guk jarraituko hemen hontan pentsatzen. Bai, ados. Kaixo bikote, kalexako denboraldia ezin nuen amaitu, goazeneko 12. denboraldiko primiziek ekarri gabe. Bueno, bikote, ongi etorri berriro ere kalaskara. Eskerrik asko. Kotatu didate, goazeneko 12. denboraldian etzeretela egongo, ezta? Zarkitu egin gara. Bueno, igual bisita batzuk egingo ditut basakabira, kontrolatzea gura. Kontrolatzea. Aurten basakabi bigarren aukeren zentro bat izango da. Oiane jungo da baskunariko praktikak egitea. Izar pertsonaiak, ekizue familiarekin pixka eta agobiatuta eta ibiltzen dela, eta bizitzarekin asarretuta ibiliko da. Nire izena Jan Pinto da, San Juangoa nahi. Lehenengo aldia da goazeneko kastina egiten duzula? 7 aldiz zapintatu nahi. Zer? Ni Jon Alonso naiz, 21 urte ditut eta Ibartarra. Azterra bestu zenuen kastinetan. Isilik dago dana, isilik plaza, isilik urrunian kanpandorria. Ni Josu Iriarte naz, Iruñan jaioa, batxillergoan izan nintzen Troy Bolton high schooleko musikalean. Horko zuantza, pixkat? Ez. Nire pertsonaia azki izango da, hacker lanetan harrapatu zuten, eta etorriko da bere lagun min rockerekin. Tapatzeko berak dakan ez gaitasun bat dela dislexia. Erabiltzen dau, hori munduan kontrako arrotasun hori ez, baina gero da oso txikia barrutikan. Nik ezagutzen dut Alaia, eta berataz maite menduta nago. Josu, prestaia aktoreak ezagutzeko? Noski, guazen? Guazen. Entzun orain zu